Xabier, hirugarren galdera, zure hitzak dira hauek. Euskal erakundeek bilatuko duten nekazaritza politika bat behar dugu. Hori, elizategi izango herri honetan elikadura burujabetzaren kontzeptu aurrera eramateko eman beharko litzateken lehen pausoa? Bueno, nik hain sakonez nuke esango, nik defendatzen dutena da, osea, edo ikusten dutena da, nekazal politika maiuskulatan egiten dana, zorionez edo zoritxarrez Europatik markatzen da. Eta beste administrazio asko, berrintzaile ministerioa, Eusko Jaurlaritza, Diputazioa, Toriana, egiten dutena da, nolabiteko inerzia administratiboa bat mantendu, lehen dio ikentzana, replikatu, goitik esaten dena replikatu, eta logoa aldatu, Europako logoa aldatu eta ministeriokoa jarri, kendu eta gobernukoa jarri, eta hori ezer gutxi aportatu gabe bereziki. Eta iruditzet, eta benetako nekazal politika bat egin nahi baldin badeu gerturatu egin behar dela, eta badaude gauza batzuk Europako autopista horietatik jun behar dienak, baina beste gauza asko bertan egin beharko lieke zerbait autonomo bezala. Gero badakigu Europako batzorren gaudela, Europako batasunean gaudela, eta gauza batzuk onartu, Europa beak onartu behar ditula edo hori, baina nik uste ausardi puntu bat falta dela. Eta azkeneko azten ere idatzi nun horri buruz, eta adibidez, Gipuzkoan zerbitzu ekosistemikoak aitortzeko sortu dien diru laguntzak, horrelako adibide txiki bada. Lehenengo adibide bada, ez dakit lehenengoa da, baina adibide bat erdigunen jarri nahiko nukena. Osea, Europak aitortzen ez duen edo gauza bat, Europak sustatu ez duna, ez Eusko Jaurlaritzak, ez ministerioak, Gipuzkoako diputazioak esan du. Nik hau aitortza bat egin nahi, eta bide hau iriki nahi du. Gero ikusiko dut zenbat dirutza txiki batekin, baina behintzat bide hori zabaldu eginda, ikusiko dut nuaino iristen. Eskerrik asko, Xabier. Eskerrik asko.